Nacho. Begira non etorri den. Norma. Belvedere jatetxeak ateak ireki ditu berriz ere, emazte gaiaren semea filmaren antzerki moldaketarekin. Eman baldin ez musutxo bat. Entendíamos que era muy actual o que estaba de gran actualidad. Gaurkotasun handia duen historioa dela deritzogu. Bizi dugun ekonomia eta balio krisialdiarekin, beharrezkoa dugulako aurrera jarraitu dezakegula pentsatzea eta itxaropena edukitzea. Y de tener esperanza, ¿no? Amacho, zure iloba biki da, hau nati da. Juan José Campanellaren eta Fernando Castetxen historio arrakastatxua bere eginez asidua dos teatroa konpainiak 2013. Zer mazalde erraikea? Da bertigo... Bertigo apur bat ematen du, baita errespetua ere, baina batez ere eskerona sentitzen dugu lagunen materialarekin lan egin ahal izan dugulako, guztion errespetuaz, eta jakin da zer jauzi eskatzen duen antzerkira moldatzeak. Eta materiala hain da ona, elkarrezketak izugarri azkarrak eta egoerak biziak. Berrogeita bat urte. Zuk ez dazkatzu berrogeita bat urte. Urotik dago. Garbi Losadak zuzendu du Jose Antonio Vitoriarekin batera antzerkira moldatu duen emazte gaiaren semea. Es una historia de lo cotidiano. Egunerokotasunaren historioa da. Una cosa que es encantadora esta historia, que es que tiene una manera... Dramatik barrera salto egiteko gaitasun zoragarria du historioak. Elkarrizketa berean sentitu ditzakezu, bai zirrara eta bai algara, eta maila berberean gainera. Al mismo nivel, no? Nahi duzu nirekin ezkondu? Ai, aguretxo, aguretxo. Gauza txikiekin unkitzeko duen gaitasuna nabarmenduko nuke. Nati! Baietze zan! Asier Ormazada emazte gaiaren semea, Sara Kozar bikotekidea, Mikel Laskurain laguna, Kandido Uranga aita, eta Iñaki Irastortza, bai nahi dut esango duen Alzheimerdun ama. Bai maitea. Cuenta un poco el mundo de esa gaixotasuna zere mintzo da, baina dramarik gabe, egiatasun osoz, baina drama azpimarratu gabe. Historioaren hasia ederra da oso. Campanellak Alzheimerdun aitarekin bizi izan zuen esperientzian oinarrituta dagoelako alde batetik, eta bestetik, 85 urterekin eta Alzheimerrak jota, bere bizitza osoko bikotekidearekin ezkondu zen Maria Kanepa Txileko aktorearen historia ere badelako. Ezkondu egingo naizela esateko deitzen dizut. Ezkondu, Gonzalo! Historioaren protagonisten familiako jatetxean batu dira orain, filmean ugari ziren eszenatokiak. Bezeroz betetako jatetxea sortzea lan handia denez, Castetxek eta Campanellak gustuko izan duten trikimailua erabili dugu. Jatetxe askok duten bigarren jatetxe modukoa eraiki dugu historioa kontatzeko. Jatetxe erosiko duen italian horrekin hitz egitean. Ezagutu nahi du edazu kaldaria, beste zereginik ez banu bezala. Es como la metáfora de un mundo que se acaba. Bukatzear den mundu baten metáfora modukoa da. Gainberan dagoen jatetxea da. Krisialdi garaian, kate multinazional batek erosiko duena, baina zenbait belaunalditako familia bizitzaren errauts horietatik, ilusioz berpiztuko dena. Aizu, bide batez, nire aita berriro ezkonduko da. Ados Teatroaren proiektu berriak euskarazko bersioa du soilik oraingoz. Ostiralean du estreinekoa emazte gaiaren semeak Tolosako Leidorren, igandean Hondarribian du hitzordua. Zera, galdera batek nahi dizut. Zure senarra bizirik aldago.